gaur ikusiko dugu nola publikatu egina deten aurkezpen bat. Aurkezpena impresekin egina daukat, baina PowerPoint artxibo moduan gorde dut. Eta orain egingo duguna izango da internetera eraman. Hortarako, internet iriki, navegadorea martxan jarri, eta idatziko dut hau autorstream.com. Eta lehenengo gauza egin behar detena da izena eman. Hortarako, izena. Hemen izena eta abizena ere jarriko du. Bidea. Ebroko bidea. Ebroko bidea. Datu guztiak idatzi ditudanean, hementxe behar diran gutxi hauek, aurrera emango diot. Eta kargatzen ari da. Ontzat eman du, eta ikusten dugu hemen ongi etorria, eta dagoeneko erabiltzaile Ebroko bidearekin sartuta nagola. Hurrengo pausoa izango da egindako aurkezpen hori igotzea. Eta hortako upload emango diot, eta esango diot igotzeko eskritoriotik. Hor bilatu beharko dut, nun dagoen. Hementxe bertan, dorre altuenak. Hauxe. Irikitzeko esango diot. Eta datu batzuk jarri beharko ditut titulua zein dan, kasu honetan izan daiteke munduko dorre altuenak. Etiketak, ze etiketak emango dituen, ze kategoriakoa dan, kasu honetan edukaziokoa izango da, eta gero nolakoa nahi duten lizentzia. Izan daiteke eskubide guztiak reservatuta daudela, edo CC, hori bakoitzak erabakitzen duena. Beraz, esango diot igotzeko, eta honek markatuko du igotzeko erritmoa. Behin prozesatu duenean, hemen ematen digu gero blogean txertatzeko baliogarria izango dan kodea, baina nik hori aldatu dezaket, eta honen bitartez egin dezaket ikusiko dan lehiotxoa pixka bat handiagoa izatea, edo erabaki dezaket baita ere ertza izatea. Imagina dezagun, ertza grisa nahi dutela, beraz, horrelaxe jartzen badet, ok ematen badiot, hartuko dut kodea, kopiatu, jungo naiz blogera, sarrera berria egiteko esango diot, hementxe kenduko dut alperrikan dagoena, izena jarri, sarrera berria, eta HTML moduan kopiatuko dut kodea. Publikatzeko esaten badiot, hortxe daukagu.